Kaixo eta ongi etorriak Elizondora. Gaurkoan Elizondon udaberriko feria ospatzen ari da. Udaberrian gaude, eguraldia lagun dugu eta gaurkorako ekitaldi zabala antolatu dute. Gu bertan izango gara eta ikusiko dugu ea zer dagoen. Juan Cruz Iriarterekin gaude, badakizue bera Baztango udalako zinegotzia dugula eta gaurko udaberriko feria Baztango udalak Zederna Garalurrekin batera antolatzen du. Eta bueno, Juan Cruz, hasteko eguzkia eta ez da gutxi, zer duzu gaurkoan antolatua? Bai, egeda eskertzekoa da iduzki ikustea, aintzineko egun horietan ikusitez eguraldi izan dugun taula, suerte izan dugu eguraldiarekin, bai. Antolatu dugu eguraldia eta dena ongi. Ikusten da, bueno, ezin da desente badela, jendea unitz hurbiltzen ari dela, eta pixka bat zer da antolatu gaurkoan hemen Elizondoko Merkatuko plazontan? Pues, hemen Merkatuko plazan dugun antolatu pixketa ari lehiaketa, bigarren ari lehiaketa, mutur gorri eta mutur beltz ataletan, eta bai antxuarikoak eta ariek, badaude atal bakotxako bi atal erran dezagun, bale? Torri dire urtero bezala 8-10 bat hartzaile agertu dire bere ariekin barkatu, eta hor daude, orai epaimaia orai hasiko daia epaitzen eta ikusten, eta gero ordu eta terdi aldera eman gautugu emaitzak eta zeinek irabazi duen eta zeinek ez. Gero aparte ere bai, pues hoxe konbidetutugu bertze nekazari betzu pixket ere ustez 2 urte juz egin gabe, ez zen feriarik egin eta pixket animetzeko parte hartzeko eta pixketola ez, itxura mateko plazari, hazienda gehiago, eta torri zaizkigu etxeidean aiak beren burgete arrazako behoerrakin, Joseba Zelai eta ardi betzuk mutur beltzak argitu, eta Arkaitz Gamiok argitu ardi mutur gorri betzuk, eta gero, bueno, bertze tratanteo mendiburutarrak eta karrituzte hazienda batzuk, eta, bueno, pixket denetaik, eta hola, itxura pixke mateko plazari, bai. Ikusten da ez, jendea feri gogokin dela ez, gosearekin dagoela, hazienda ikusteko eta betiko giro hori disfrutatzeko, eta barren seinale, eguraldia lagun izan da, jendea hurbiltzari dela ez. Bai, ni uste dut jendea hurbiliko dela, ere badago bertako jendea, inguruko jendea, ikusi dut ere Malarrekako jendea, eta gero ere kanpotik oino badabile turismo pixke bat ere bai, oiendako ere ikusgarri izango da, eta ere ondoan dugu Laxoko zelai hortan dugu artesauak eta hor patuetu eta artesauak eta Baztango ekoizleak, hor beren produktua saltzen taula. Eta bueno, giro pixket, bai, montatu dago, gero Elizondoko plazan Baztango dantzaritik egin dute guardia aldera beren saio ere bai, eta ziztulariek ere ibiliko dire herrien barna, eta hola pixket giroa montatu. Eta ordu eta aldera, ez barkatu, 12:15 aldera gasna moztea ingo dugu Maria Torresekin. Hori da, gasna mozketa beti ere seinalez, demoraldi berria hasiera ematen zaiola, dastaketaren batera baduzu ere ez? Bai, oide gasna moztu dut ondoan, gazta hori daztatzeko eta olako gazta batzu daztatzeko udalak eta hor batzen da pintxo banatzen dute udaletxeko langileak, duainik dire eta hoxe pixke probatzeko eta pintxoiek dire bertako produktuan inikeko pintxoa dire, hemengo ekoizleak inikeko produktuakin, jendea daztatzeko eta ze gauz goxo badauden hemen ere bai, ez? Eta pixo bat hau dena beroketa izanen da ez, gero iraian badakigu Pireneik Arrazako lehiaketa enkante garrantzitsu hori etorriko zaigula, dan ongi baldin badua, eta gaur, beroketatxo bat eta gustora ja normalidade batera behar bultatzen garen behingoz ez? Bai, egia da, oda pixket, lemiziko egia da 2 urte antolatu gabe, hasi ginelean hau antolatzen, ondorioak izan gintuen ez, hemen kirolein gabe zauden emezala objetak nola izaten dugun, pues gauze bera. Bueno, antolatu dugu da beroketa bat eta gero irailako 24 eta 25 ospatuko den Pirenaikako enkantea eta ferioi bai orduko ja berri dugun. Hortan hasi gara ere bai, ja bilera batzuk intugu Azpinakin, Zederna eta Udala pixket antolatzeko eta martxan patzen dugun ere bai. Ongu Juan Cruz, zuei ere zorion du udalari eta Zedernari ez egiten zuen lanagatik, azken horrelako feriak ere aurrera ateratzeko eta lehen sektoreak indarra izaten edo erakusten lehen sektoreak zer egiten duen, olako aukera emateagatik. Eskerrik asko, ondo izan? Hori da, zuei eta ikusi arte.
Esan dugun bezala gaurko feri pollita hau, azkenean Baztango udalak Zedernagara lurrekin batera antolatzen du, eta gurekin dugu Saioa Sese, bera Zedernagara lurreko teknikaria, eta Saioa, zuere kontent ikusten zaitugu, eta azkenean, pollita horrelako feria, ez? Bai, egia esan eskertzen da, ez? Nik uste batez ere aurreko urteetan ezin izan dalako egin, eta, gogotsu daolako jendea, guere bai antolatzeko berriz ere olako feria garrantzitsu bat, eta gaina dakagu eguzkia hemen animatzen, eta bai, egia esan ezin hobe. Azkenean gaurkoan aktore printzipalak, baserritarrak dire, batipat haziendarekin lan egiten dutenak eta gaur plazara hazienda ekarri dutenak, eta beraiek COVID-a izan edo ez izan edo gatazkak edo zein arazo dutelikan, beraiek eguneroko lanean hor jarraitzen dute, ez? Eta gu kontsumitzaile garenak, azkenean gu gara beraien lana eguneroko lan hori baliatzen dugunak, ez? Azkenean lehen sektorea baztanentzat garrantzitsua den sektore bat, ez? Bai, nik uste baietz, ez? Bailara mailan baztanen beti izan du lehen sektoreak olako garrantzi bat, ez? Eta esan duzuna, naiz eta pandemia egon, hemen beraiek jarraitzen dute aurrera, ez? Orduan, nik uste gure ardura dela nolabait baita ere, ez? Beraiek egiten dutena baloratzea, eta gaurko eguna da olako eskaparate moduko bat, ez? Eta gehiago gerturatzen duena beraien lana herritarrei eta. Genetikoki badakigu hazienda asko betu dela, ez? Horrek ikusten ditugu latxa arrazako ariak, eta bestetik ere beste hazienda desberdina, alde batetik genetika hor dago, bestetik teknologia hobetzen doa, eta helburu bakarra, kalitatea. Kalitatezko produktuak guregana iristeko, gu konsumitzeko, eta horren ildotikan ere zuek Zedernatikan kanpaina berezi bat jarri duzuen martxan, ez dakit etxean etxekoa edo horrelako izena duena, eta zuk azalduko diguzu hobekixo zertan datzan? Bai, Nafarmendialdeko zonalde guztian jarri dan kanpaina bat izan da, martxan jarri dan kanpaina bat izan da, eta azkenean helburua da pixka bat balioa ematea, ez, lehen sektoreari eta lehen sektorean lan egiten duten pertsonei eta haien produktuei. Orduan, egin dana da pixka bat bertako komertzio jatetxe eta tabernakin harremanetan jarri, zeinak bertako produktuak ibiltzen dituzten, eta horrelako logo bat garatu da, jendeak ere identifikatzeko bekio zeintzu diran ibiltzen diren produktuak, ez? Hau da, zu joaten zeanean denda batean edo, era horretan badakizu lehen sektoreko eta Baztango produktuak ibiltzen dituztela. Eta hori da pixka bat helburua, eta horre kartelez berdinak, poltsak ere aidia banatzen, algodizkuak ere, hori nolabait kanpaina horren barne ez, eta ontxe jarri da martxan, baina badijoa hildo horretatik ez da, baita ere, balioan jartzeko kanpaina bada. Baztan badakigu ez, azkenean turismo asko erakartzen duela ere, eta turismo hori kanpotarrei ere beraiek baloratzen dituzte ere bertako produktuak, ez? Azkenean guk etxekoa baloratu behar dugu haunitz, baina kanpokoak ere baloratzen du, ez? Bai, nik uste du baietz, ez, eta turismoa ere hor dago, eta azkenean oreka kontua da dena, baina egia da, etortzen da jendia ere, horren atzetia bilela edo horren bila, ez, eta nik uste baita ere, kanpotik etortzen da jendeak balioan jartzen duela hori, orduan, hortik segi behar dugu. Hilabeteak segidan pasatzen dire, eta badakigu iraila bukeeran, Juan Cruzekin zere solastu gara pixka bat, Pirenaika arrazako lehiaketa enkante nazional hori burutzen dela, hori izugarria izaten da, plaza gainezka, hazienda pilo bat, eta horretarako zuek ere, martxa hartzen, ez? Ikusi duzu pixoa gaurko egunekin ze arrakasta izaten duen, eta aurreko urteetan egin delikan Pirenaika arrazako feria hau ere, ze jendetza erakartzen duen, eta egun edo asteburu garrantzitsua ere, ez? Bai, hori da, ez? Iraileko feria horri begira baita ere, azkenean hau esango genuke izan dela olako abia puntu bat, pandemian ostean, ez dakit janu ze puntutan gauden, musuko egabeta, eta martxa hartzen baita ere irailekoa antolatzeko. Orduan, animatuta baita ere horrekin, ze garrantzizkoa da, eta bai.
Ongi saioa uzten zaitugu, lan asko duzu ere eskuartean, eta zuere ere zoriondu ez horrelako feriak antolatzeagatik, eta ez da gaurko eguna bakarrik antolatzeagatik, baizik egunero, gure eskualden alde egiten duzuen lan guztiarengatik. Eskerrik asko, ongi izan. Mila esker zuei, ongi izan. Gero arte. Feriak aurrera ateratzeko azkenean hazienda behar da, eta hazienda zaintzeko abeltzainak gurekin Jon Etxaide dugu, erratzuarra, eta Jon, zuk ere gaur hazienda kuadrilla ekarri duzu, hazienda dotorea, eta beti ere burgete arrazari lotua ez? Bai, torri gara, Juan Cruz deitu zuen, tortzeko, animatzen nintzen bizketola animatzeko feri, Eta bai, nintzen lanik. Ni plazako gizona naizen, maiteia eta, guztuan tortzen hau merkatuko plazera, eta azkenek garri dugu, hola lotedoak garri dugu, eropotroa ere saltzeko, bi urtekoak, eta gara animatzen da bizki jendia. Hori da, ikusteko burgeta arraza nolakoa den, jendeak ezagutzen du, baina hazienda aski dotorea da, eta beti ere horrelako plazetan jendeak ikusten du, eta interesatzen da, erosteko zozer bada den, da zu bazpare potro hauek garritu zorduan, ez? Bai, gaurko egunean behorki ongi dago, eta jendia bizka animatzen da, eta iten da saltzeko, gerinuteko eta hola, no beti ditute, galitzeute jendia prezioak eta ze hamba, ze aite eta, azkenean, moitzen da. Zuk zure kasuan, ze irtenbide, ze salida ateatzen duzu burgete arrazari, nola dire zure diru sarrerak haziendarekin? Guzkaltzen dugu Aragiko, eta gure potro baten di generalmente Italia eta hola. Eta gero bakar batzu saltzen dugu erinuteko eta gero behorretako ere potrak. Eta beti saltzen da, ongi dago, gaurko egunean ongi dago, afera. Hiltegirako saltzen delikan ze tamainak ino dizaten dire, ze pixu edo? Saltzen dugu urtu terdekin, berten direnak intzenuak, saltzen dugu Aragiteko. Eta gero anituta azkeneko izendu gehiena. Eta alurten genuen kuadrilloa eta Aragiteko eta saltzeko ere potrak eta gerinuteko ere Orduan hor merkatua bada eta merkatua da, hazienda bertako ere badugu, burgete arraza, eta beltzainak zorionez baditugu ere, osak jarrai dezala dena horrela, eskerrik asko? Mil esker hau nizu eta pastu bet, ona. Berdin. Venga, gero arte. Jorge Oteiza Oronozko hartzaiarekin gaude, badakizue bera, hartzaizakur txapelketatan, aritua eta aditua dugu, eta azkenean, hor aritzeko ardiekin lanean ari behar da, eta Jorge, ardiekin lanean aritzeaz gain, ariak ere badituzu, eta gaur ere aprobetxatuzu, ez? Horrelako lehiak eta feri polite egiten dela, behar da zindakarri eta ekarri duzu, ez? Bai, saiatzen gaitu zerbait ekartzen, udaletxak ere itendik kristoin lana antolatzen eta, gero jendeak ikusteko gauzek eta, saiatzen gaitu kartzen zerbait. Gaurkoan zuk ze ekarri duzu lehiaketarako? Bai, karritiet biari eta biarioetako bat nahi duenak erosi edo, interesatzen bat zaio, baziok salgai. Eta hola, gehien bat, pixket ikuskizune patzeko gehien bat, bai. Maia nola ikusten duzu, maia altua izaten da ari lehiaketan edo? Bai, ez, bada gainare nahiko ari alde polite eta denak maila honekoak. Eta, igual loteri eroriko getzikiz. Zure kasuan beltzak garri zuzu, ez? Buru beltzak, ez? Bai, buru beltza, bai. Ezagite, buru beltza muturgorriak nolatan izaten da erabakia zer izan etxean? Epaimaiak, ni ez nago epaimaite onden ibili, baina behitzen zizkatek, nik uste behitzen dizten gauzalola politeek, itxurek eta haunditesun eta gero, morfologikoki nola diren, eta batuk detalle batzuk bete bertuenak, eta hortako ziaudek epaimaiak, eta...
Zu beti burubeltzak izan dituzu etxean, edo gustatzen zaizkizulakoz gehiago, edo zertaz erabakitzen duzu hori? Bai, niri beti muturbeltzak uste dituztek eta gero egierran kontunitien sasiardi kuadriltio bat ere, baina, bueno, gauzbetzungatik eta bertzingatik haiek ja kendu ekitiet, eta orain muturbeltz batzuk ez dieta hondiz, baina, bueno, gehien eskuenak tutenak muturbeltzak itie, bai. Eta poliki-poliki udaberrian sartua gaude, uda gainera etorriko zaigu, eta hor hasten dire pixo bat, Artzaizekur lehiaketa, erakusketak, eta ja izara poliki prestatzen edo entrenatzen pixko, eta hurbiltzen ari da, ez? Nola aurre ikusten duzu, denboraldia? Bai, bueno, ja egierran lehiaketa batean Alicante aldi hortan ibili inuzken, ganden hastian, eta, bueno, errain dio, asmenta mandu gule, eta, hemendik aitzinez ze atratzen den, eta gaigituk, alden bezin ongi itera, eta, bueno. Iazko denboraldia berdintzea ez da erraza izanen, ez? Nafarroko txapelduna zaitugu, eta, bueno, kontent iazko denboraldiarekin, eta urten abertzea atatzen den. Bai, egierran lehen ere erranien, eta nik uste nire zakurrorek lebiziko konkurso induen politena, eta ure bezalako gehiago itematu askoz ere hobe, baina, bueno, ganderen udeko mailan ibiltzen bagara, kontent. Sortea gaur ere lehiaketan, eta, azkenean lehiaketa badakigu denetari gertatzen aldena, baina eskartzekoa dena da, zu bezalako hartzaileak eta beltzainak Hazienda plazara ekartzea. Eskerrik asko? Bai, ez horregatik, nizun arte. Artzai veterano bat gurekin, Juan Irigoyen arraioztarra, eta egia esan, afizio handia du haritara, eta urte kuadri, lehiaketan parte hartzen, ez? Bai, ez dakiz emat urte, baina, saila bai, bastante saila bai. Bai, azkenean, afizioa baduzue, eta saiatzen zeate etxen alik eta ari hobenak izaten, ez? Bai, afizio hoxen, afizioengatik segitzen du, hortxengatik bertzi izen, ez du mehezi, baina afizioengatik segitzen du bizkoa, bai. Guain behituko bagenu guen dela, ezagit, urte kuadrilla zenitun harik, eta gaur egungok desberdintasun handia dute edo? Por estilo izin dire, igual txo izin dire, lo honeko, igual pixket, orkonean igual pixket gehiago behitzen da, igual kolorea eta zerbait baina, igual txo, igual txo. Ari hona delika, maia hobetzen joatea zaila da, ez? Ja maia bat iritsi ezkero? Hobetzea beti bada, hobetzea doiko, baina, ja gure goenean pastu gara eta, ja, mendeko ite hobetzea zaila izin da. Kontziare nahiko lan izin du eta... Zure kasuan zematxoari ekarrituzu? Karritut hiru bai. Eta beti ere burugorrekin nahitzen zara zu edo? Bai, beti burugorrekin, gandareko aspaldik urtetan, beti burugorrekin. Eta hori nola, Jorgeri esaten nola izaten da, batzuk burugorrekin beti, besteik muturbeltzakin, zer dela eta izaten da bat hau beste? Hori nizaren etzopa, batzuk rubiak eta bestia morenak eta gogei goltzo.
Batzuk nik gorrien nahi dut, pixka maneja balexo harpatzen dut, adarrik eta gabe eta hola, eta ez dakit. Horra txingatik parte bat igual, Ze adinako izaten dire normalen, lehiaketarako ze garri duzuzuk? Nik harri dut antxuarik bat eta 2 urteko. Eta espentsa bada, sarien bat etxeara emateko edo? Bueno, espentsa zaila izin da, bada maila hundie badago eta pentsatzeu zaila izin dela. Bueno, espentsa ez dut galdeko, benpin arrun zaila bai. Eta bueno, gaurko lehiaketako dituzu ariak, bestela etxean ardilekin daitzen zara pixka lanean edo? Bai, beti ardi betzuk, bueno, oaertean deitzin dut, eitzenik urte hartio, urtean ez dut deitzit, pues, bueno, hola, etxeko gerna batzuk intu dut, pues, hortzen, bai. Beti ere lan gutxixokin, lasaiago, jeiztea lana badu ere, eta... Bai, deiztea badu be, lana badu be, sugestionia badu, gainera urtengo pentsuen subidekin, ez dakit, ez txoin gol sobra mehezi, ez dakit, Zartu gara, eta ez dugu, hemen dikoitik euskal kapritxoen dek hemen pixketik txikitek ito. Gazteren bat ikusten da hemen, ekarri dula harin bat, gazten bat edo... Bai, baten bat kusten da hotiokoak, bai. Bueno, ez da honiz animetzeko, baina nahikoa iteuten ikustek hartziare, porque da hon egoera egin, pues... Bai. Juan eskerrik asko, eta jarrai dezazula urtetan, afizio horrekin, eta osasunak lagundu ezala. Bueno, pues eskarbile eta, pues a ver, beste bat arte, bai, nahi zuen arte, aio. Andoni Mendiburu hazienda saltzaiarekin gaude, Andoni, eta zure plazan irrifartxu, te guzki honekin guztu, azkenean behartzen ez berriz ere bueltatu normalitate batera. Bai, ala da. Denbora derra dago eta animatu gara, bai. Udaberriko feria Elizondon, eta ikusten da hazienda dexente ikarri duzue, azkenean ari lehiak eta hor dago, baina pixo bat jazteko plaza eta ikusteko jendeak hazienda, beharrezkoa zarete zuek ere, eta zure kasuan ere ekarri duzu zer, ez? Bai, atzo arratxin nahietu zen hori zaldi biak bat etxera, eta hemen bi gereino eskutara ebitzen direna sokatik eta argo izin kargatu jugut eta karritu guna plazara, bai. Ze arrazako dire gereinuok? O dire hispano burretona dire, bai. Eta ez dakit ze desberdintasun izate dute bat-ipatu burgeta arraza batekin edo... Hogi hispano burretona dire, zaldi handiguak, kilo gehiago sartzeko zaldiak eta hoi. Eta, burgetere da zaldi bat, kilo sartzen duen, da diferente da, bai. Dire txikixoa die, bai. Gaur Elizondon gaude eta instante berriz ere, Malderrekaldin Donesteben, Udaberriko feria ospatuko da ere, ez? Eta, orduan ere, zuek ere gustora joaten zarete, eta azkenean horrelako feriak adierazle dire pixka bat, azkenean hazienda balantzen dela eta badela hartzai eta abeltzainak haziendarekin lan iten dutenak, ez? Bai, ala da. Azkenin pena da utzi feriak dena galtzera, ez? Jake hemen gugaren bertakoek eta, gustora tozen gara, bai. Oso ongi, Andoni, jarraitu orain arte bezala lanean, eta ongi bukatu eguna, eskerrik asko. Bale, zueri. Jo.
Bueno, guardien eta ongi torri denei, ikusten aizatena, parte hartzen aizatena ari eta ziendakin hori bai, eskarmile tortzatik denei eta egun zoragarri untetik disfrutatzeatik. Baita ere, baztango dantzaritik plazan induten eta egiten nahi diren saioari ere eskarmile. Bueno, ni aurkezpen txiki beti nahi dugu, gaur horrein nahi dugu ja bertze gaurko eguneko bigarren fasiai, eta hori dugu ardi gasnoen mozketa, lehenbiziko gasnoen mozketa. Mozketa horten aukeratu dugu eta berakin adostu dugu Maria Torres dugu, Maria Torres Ustariz, Elizondoko nekazari gaztia, txiki-txikitetik erbeten abietu zuen bere afizioa eta bere lana ardiekin eta bere nekazaritzako pozoina horraztu zuen eta gure guztua. Gaur egun Elizondoko berrautuan montatu du horrei dela 6 urte nekazari bezala abietu du proiektu bat, ardiekin, ardi buru beltzak ditu, esnekin nahi de, eta etorkizun batean gazneko izten abietuko da. Horde ni ez dakit aurkezten gehiago zuk egingo, berak moztuko du gazna eta txalo bat Maria endako. Aldik eta horrek, eskerrak nahi emanatuzke, gaur hautatu nautenei hemen momentunten emegomutegatik, eta baita nire egunekoan laguntzen duten guztiei. Berari esker, momentukerako inein iten ditugun lan guztiek, bale? Eta mire esker horiz eta hori hau izan deneretako eta momentu hau berai eskintzen diet. Eta horrei gaznau gaztatu nahi gauzet eta beste baztango produktua, baztango ekoizleak egiten duzten produktuak eta nireko aldean dagoen maiortan pintxo batzuk bat duzen hartu eta gozatu. Ahora que no uso, ¿cómo
Bueno, eguerdi on denoi, eta mil esker etortzeatik. Juan Cruzek esan du modun, basiko gera sari banaketakin, beraz, ez beldurrik euki, ez dugu koskik egiten, da gertu batu lasai mesedez. Eta, bueno, lehenengo baita eskerrak ez, eman, Udaberriko feriara hurbildu zareten guztioi, ari lehiaketan parte hartzera animatu zareten guztioi, eta beste guztioi baita ere, herritarrei eta inguratu zaren guztioi. Aurtengo edizioa 22. edizioa da, ari lehiaketarena, eta epaimai bezala parte hartute Manuel Bertiz, Peio Etxegarai eta Joseba Zelaietak. Sariak bi atal nagusitan sailkatu ditugu, urtero bezala, alde batetik mutur gorriak eta bestaldetik mutur beltzak. Eta urtengo ere, atal bakoitza bi saietan banatu dugu. Antxuarikoak alde batetik eta ariak bestetik. Orduan, denera 12 sari banatuko dira. Hasiko gara mutur gorriko sarikin eta antxuariko sailan. Bigarren saria, kasu honetan, Arizkungo Arkaitz Gamioretzat izangoa. Eta saria Juan Cruzek emango du. Bueno, eta lehenbiziko saria, Arraio zera dijoa, Sagrario Urrozentzat. Bueno, zorionak, Juan. Zorionak. Eta, mutur gorriekin jarraituz, arien saiera pasako gara, hemen 3. saria berriro ere Sagrario Urrozentzat izangoa. Zoriona berriz. Kalbila. Lan hona iten duzen. Bueno, vale pues. Saileko 2. saria, Amaiurko Julen Eliztetxerentza da. Zoriona, Julen. Zorionak zuri ere. Eta lehenbiziko saria, Arraiozko Sagrario Urrozentzat. Gelito hemen. Era mutur beltzekin. Eta antxuariko sailean, 3. saria, Norberto Agerrerentza da, Almandozkoa. Eta zorionak. 2. saria, Jorge Oteizarentza da, Oronoz Mugairekoa. Eta lehenbiziko saria, Soledad Iturbiderentza da, Erratzutarra. Almandozko Norberto Agerrerentzat. Eta azkenik, lehenbiziko saria, Iruritar jungo da, Miguel Ángel Maritorenarentzat. Honekin aurtengo ari lehiaketari amaiera emango diogu. Eskerrik asko guztioi, gerturatzeagatik, bai Artzai, Abeltzain, Artisau, Taller Emaile, Gasna Moztaile, Udan Langile, Dantzari Txistulari eta ikusle guztioi. Eta, datorren urtean ere, gonbidatu nahi zaituztegu parte hartzera. Esker mila unizenoi eta ongi izan. Besterik gabe, agur esaten zaituztegu Elizondoko Udaberriko feria honetatik, ikusi duzu eguraldia lagun izan dugu, hazienda polita izan du da eta garrantzitsuena jendeak gozatu du. Eskerrik asko eta beste bat arte ongi izan.